orain kontatzera goazen historiotxo hau, bide lagun izan zaituztegun guztioi eskenia da. Zorionak eta eskerrik asko. Imila eta malauko ekainaren zortzian iritsi ginen helmugara. Urte bateko iraupena izan zuen ibilbidea izan zen, etzen guztiz laua izan, bere gora berak izan zituen. Hala eta guztiz ere, ibilbide guztiko bizipen eta momentuekin gogotsu gentozen helmugara. Amaierako zinta, gogotsu zeharkatzeko esperantzaz. Goazen ibilbidea pausoz pauso egitera. Eta mairuko ekainaren bederatzean jaso genuen lekukoa Olaberrian. Momentu horretan gure logoa eta maskotak plazaratu genituen. Amaitzeko Olaberriko izan berra daukau, zorionak, alde batetikan olako festa eharrein duelako eta urten zehar bai lan handia duelako. Eskerrik asko eta lanan arten tiraka jarrai dezala dokumentu horrek. Txinko eta eskua maskotekin, 1988 urteko lehenengo festa, eta 2014 27 uztartu egin nahi izan genik. Entzun ditzagun, lehenengo festa hartako kontuak. Gogoan dut orain 26 urte nola lehenengo aldiz, santziguten irakasleek, eta biltzen ginenak, eskola txikien inguruan, jaialdetxo bat egin behar zala, nola edo ala. Zergatik, eskola hundiak bazekoetan beren ikurra eta beren jaialdia, bai ikastola mailan, bai eskola publiko mailan, eta eskola txikik hor gelditzen ginean albo batea. Eta ordun eskola txikiak ere nahi zuten beste reindikazio bat. Zergatik, infrastruktura mailan, eskola mailan oso atzea gelditzen eginean. Eta zerbait ona nahi bagendun, hasi berra gendukan alderrikapena jartzen. Eta alderrikapenoi jartzeko eskola txikiaren jaialdi bat, eta nahi zan zerbait jendea jakintzezala eskola txikiak hortzatu dara baitere. Eta hortako proposamen hori jarri ziguten, bai gainean, irakasleek. Eta zaila izintzen benetan, inorketzun hartu nahi. Zatikan hori, erre txiki mailan gehiu ere esan zitzaien, baina inorketzu nahi jaialdi hori hastea. Eske ez gendekien nola hasik behartzen ez, zer egin behartzen ere ez, eta benetan gauza zaila egin zizan. Sate ziun bezala, eta zergatik bidanin, zergatik egin behar da bidanin. Eta beti izan dut, orduan ko irakaslea itortze berio behintzat, benetan bultzatzea ginen eta atzena usartu ginen, hastea jaialdi hori montatzen. Eta montatu zen, eta zaila izan zen benetan. Lehenengoa beti zaila izaten da. Ez dakizu asmatuko duzun, eta ziurtasunik handiena zamitzat, ez gendekiula horren beste urten segituko zuen. Baina ikusten da, segitu dula, eta segitu beharra daukala. Baitere gogoan dut, egualdi hona intzula, jende pile bat etorri zala,
gaztea gerritko gazteak benetan landu ziola, zeratik esan behar dut, aur gutxi zeuden, orduan guraso gutxi ginean. Guraso gutxi ginean, udaletxek ba, eman zizkiun bere tokik eta baimenak eman zizkiun, baina udaletxe aldetik ez genuen lautzeri izan. Eta orduan zion koordinadoreke, ba, koordinazioarek etzekoan dirurik eta laguntzako, laguntza hondik emateko etzekoan eskutan ez erre. Orduan lehenengo alde izan orduan, eta goatzen dut, zorrak ordaindu eta zerbait sobratu intzala. Zerbait sobratu intzala. Lekukoa jaso ondoren gure ibilbideari ekin genion, zazpi batzorde osatuz. Koordinazioa, komunikazioa eta protokoloa, ekonomia, salmenta, ikuskizunak, trafikoa eta zerbitzuak. Udararekin batera, herri-zerriko salmenta postuekin hasi ginen. Urte guztian zehar, 80 plazatik gora bisitatu ditugu, 5000 kilometrotik gora eginez. Lauzozketa bikain zituzten boletoak atera genituen. Abuztuan, Goiazko Ama Birjinetan eta Bidaniko San Bartolome festetan tombola jarri genuen. Bidaniko festetako suziria gure txinkok eta eskuak botazuten. Destination Euskal Herria lehiaketan parte hartu genuen. Bertan, gure herria saldu behar zen eta guk aukera bikaina ikusi genuen eskola txikien festa egingo zen herria ezagutzera emateko. Epaimaiak finalera pasatu ondoren, 1.300 boto eskuratuta entzuleen saria irabazi genuen. Alako segurtasunak edukin.
Bideorako Ruper Ordorikaren zaindu maite duzun hori abestia erabili genuen. Eta Ruperrek ere bere babesa erakutsi zigun. Hori suertia nahikoak dien noiena sasi guztien gainetikan dabiltza egana inoketzi dan esana euskaldun izatia zeinek ezadana obenuela utatzia Tarri zatia Kantu leunak Nahi nituzke jarri Eguzkia Hainu bian denari Ta hainu maite Bidania goiatz eta animo eskola txikiak, eutxi hor! Aupa! Aupa! Buka undiagorik, buka undiagorik ez dugu behar! Urrian ez gara palestinazari, eman aldia antolatu genuen Azpeitiko Sorea Suantzokian. Herriko Asier Iraola pilotuarekin urrakiko igoeran izan ginen. Abenduaren 15ean Barakaldoko Beken Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa Nagusiko finala jokatu zen. Txapelketa guztiko saio guztietan bezala finalian ere bertan izan ginen. Salmenta postuarekin ez ezik, oholtzetan izateko aukerak ere izan genituen. Urtarrilean, porrotzen bisita izan genuen Txinkorta eskolan. Martxoan, herriko Rebiglas enpresak gure logoa mosaiko bidez egina oparitu zigon.
martxoaren 8an berdintasun eguna antolatu genuen. Egun berean gainera gure bidaka abestiaren aurkezpena egin genuen Making Ofarekin. Duela 27 urte hasi zen txikoren historia. Onaino iristea esku artean dugun oparia. Bidean gogor saiatutako familia ta irakasle. Aurkuztiak eskolatzeko erritik atera. Martxoaren 22an, goizean, Tolosan berde legun antolatu zen eta gu, nola ez, han egon ginen. Borondatea eta ilusioa hainbeste jende jarria. Biak batera indartzeko asmoz, eskola eta herria. Oraindik ere martxoa. Arratsalderako, Gerritz, Torrotx eta Mari Mototxen bizipozaren bi emanaldi antolatu genituen Tolosako Leidor antzokian. Egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, ailetzera doa, elkarrekin hankazgora, buruz berat jartzean, tunelean sartu eta irrintzik astean, itxilorekin pultsera, egin dizudanean, begietara begira, hause nahi dizut esan. Maite zaitu! Apirilean gauza asko egin genituen. Tatxin eta tatxan pailazoekin ekitaldien hasiera, pintxopote berezia Donostiko Arko merkataritzagunean, biraka koreografiaren kaleratzea eta ensaiuak, errealarekin zubietan. Maite duzularik eman behar diozu. Ez bat, ez bi, ez iru, aldituzun gehienak. Beste maitasunez, mozkortzen baldin bazara. Ez larritu, lazaitu, normala da eta. Maiatzean, mendi eguna antolatu genuen. Biraka, bideoklipa eta zeinu hizkuntzan ere plazaratu genituen. Eta 29an, gure festaren prentxaurrekoa eman genuen. Txikoren historia, onaino iristea esku artean dugun oparia. Bidean gogor saiatutako familia
Europa eskola honetan talde txikiak eratzen dira eta adin desberdinetako aurrek gela berean ikasten dute. Horri esker, elkar eragina eta lankidetza sustatzen dira giro atseginen eta elkarbizitza baloreak lantzeko aproposa da oso. 52 ikasle, 10 irakasle eta 36 familia ditu. Momentu honetan, 5 gela osatua dago. Eskola txikia izateak, irakasle eta gurasoen arteko harremana eta lankidetza errazten du. Gure inguru hurbilenetik apartatzen garenean, bidean zenbat gauza galtzen den, zeinek daki azkenean. Eskola eta herri txikiek erronka bat barrenean, ametsa handiak betetzen dira, eskala txikienean. She was swinging by the bangles in a Main Street store. A while before we met, the most dangerous angles that she ever saw. She spied her amulet and she took a letter for around her neck. And that was then the start, the most dangerous lady on the quarter deck. She found her golden heart, yeah, found your golden heart. Then we swirled around each other and the thread was spun to some Arcadian band. I would stop it from a swinging like a penny tune, just a whole time in my head. And he shot me with a cannonball of history, a long forgotten art. I'd be turning it over as our words ran free. I'd hold your golden heart, I'd hold your golden. Lanagatik eskerrik asko aitatxo eta amatxo. Eskerrik asko irakasleei. Eskerrik asko. Eskerrik asko bolondez parte hartu duzen guztioi. Eskerrik asko herriko gaztei. Mila esker babesle eta laguntzaile guztioi. Eskerrik asko aituna munei. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Every time I'm thinking of you from a distant shore, all the time I sleep, I will have a reminder that my baby wore a part of you to keep. And I'll send you all my promises across the sea. And while we are apart, I will carry the one. Nothing in the world.
Iki horri guztuak jungo ea kamiseta, iki horri politiak atea jo egan nire. Oso. Baina gure hilo bat eskola txikira jute hilo baitare. Zier konforme gaude festa horrekin. Eskola txikiko oso. Oso ondo, eta desente gehiago ikastegu eskola txikitan. Goxego, eskuntza goxego ematen jelako. Eta gure zuak egin jatorra zuak. Gure gaban jantanak eskola txikik zian. Dana txikik zian, urudetze ez genuen kan merituik. Baina oain bai dakazulan meritua, eskola txikileak mantentzia. Ahí sí, esa es esa tenencia. Normal el gentío, escola, o cochiano, o todo si mañana. Viaje luce que me arriba. Segui hola, escola chiquitoa. Bueno, segui ondo ondo, eh? Eta a ver, festan ikusten gean. Alba deu ondi denbora pixka falta da, baina alba. Ekaia sortzen ja bai, bai. Azalduko gea segundu. Ba, izatea intxable sta la comienza con denetik izatea da, eh? Eta gero bokailo harrak hiru gilarrenak eta txistorrenak eta zalduak eta denetik izatea. Donatik, eh? Antxe espero zaitu deno hiri, eh? Azaldu. Han izango gea. Adio. Eskerrik asko.